Bueno, hauxe da, hemen bai proiektua, nik ulertzen dudanez behintzat online plataforma bada, erosketa zentro komertzial erraldoi bat modukoa, baina gure inguruko dendariek osatzen dute bertako eskaintza, dena den, oaingo gonbidatuek azalduko digute zehatzago zer den hemen bai. Josu Zorazu, Iraurgi Berritzeneko teknikaria da, kaixo, guardion. Bai, guardion. Zeuek proiektu honen sustatzaile nagusienetakoak zarete, zer dela eta erabakitzen du Iraurgi Berritzenek horrelako plataforma bat sortu eta sustatzea? Bai, esan berda lehenbizi, hasiera puntue ondala, Elkarmedian, Elkarmediak egin zuen proposamena da, ikerketa proiektu bat egiteko, merkataritza online nola txertatu genezaken, eskualdien. Eta ikusita gaur egun merkataritzak bai gure eskualditan, bai gure herrietan, kalietan ze eragin duen, bai ekonomikoki eta bai bestelare, nik uste Iraurgi Berritzenek ez zuen duda hundik egin, proiektu hortan laguntza ezakela eta laguntzen zaio gea, ez? Hau da, komertzioaren etorkizuna, hau da, dendetara joan beharrean horrelakoetan egingo ditugu erosketak? Bai, jende asko gini izen du galdera hori, eta askotan interneta eta kaleko erosketa hori modu kontrajarrien ulertzea eman gaituen arren ez de guzti ala danik, ez? Hau azkenien da, eskualdeko dendariei beste alternatiba bat, beste erakusleo bat emateko aukera bat, eta ez kaleko merkataritza internetera pasatzeko, ez? Orduan, gaur egungo tendentzi eta joera nola ikusten ikusita, hartu berdeu aukera bat bezala, bai kalien bertan egiten da merkataritza, eta online bidez zuzentzen da merkataritza hori indartzeko, ez? Eta alde hortatik nik uste eskualdeko dendari, merkatari eta barretzat erakusleio fenomenoa dela, ez? Dena aipatu, ikusten dentzuten ari zareten ontzat, oraindik plataforma ez dagoela erabilgarri, doan martxa honetan urri erdialderako egongo dela ja argitaratuta eta bertan erosketak egin ahal izango ditugula, oraindik bertan zer txukundu eta zer egin badagoela, ez? Hortan esperientzia du, Josean Zudupek, Elkarmedia Zerbitzu Teknologikoen enpresako zuzendaria da bera, ongi etorri. Eskerrik asko. Oraindik badago zer egin webgune honetan? Bai, asko. Proiektu hau, esan du bezala Josuk, bada denbora bat proiektu honetan ari garrela. Guk Elkarmediatiken, zu esan desun bezala informatikako garapena sustatzen dugu. Eta urte batzutatik haunean, ari gara denda desberdinek garatzen, ez? Ari gara garatzen dendak, adibidez, fruta dendak, ari gara garatzen modako dendak, harri bitxientzako dendak, bizikletan dendak, beti dendak dendari batentzako izan dira askotan, ez? Eta gure kezka izan da beti nola herriko denda txikiek parte hartu dezaten olako movida baten, ez? Esan dugun bezala movida geruta handiago da, jendeak ohiturak geruta gehiago ditu internetez erosteko, eta dendari txikiak berak dituen baliabideekin bakarrik sentitu dezake behar olako movida baten sartzeko. Zer egin dugu? Eskaini dugu plataforma bat, denda handi bat, dendari desberdinek parte hartzen dutena. Horretarako, eduki ditugu objektibo klaru batzu. Eta objektiboak dira, erabiltzaileri ahalik eta eskaintzek handiena izatea, ez? Hor aurkitu dezan, esan duzu bezala, hor esaten zuten, denborarik ez dugu gure herriko dendatan erosketak egiteko. Eskaini behar demazu zerbait, eskaini behar duzu zoze zabala baita ere. Ohiturak bitartez, danok ematen gaitue zentro komertzial fizikota, han aurkitzen dugulako dena guztia. Nola indezake dendari txiki batek hor parte hartu, olako zentro komertzial baten, aukera bakarra online bide egin da, ez? Da hor dago, dendari txikiak parte hartzen dute olako plataforma baten, eta bakoitza du bere autonomia bat. Esan nahi du, ez du galtzen bere identitatea. Dendari bakoitza ditu bere bezeroak, dendari bakoitzak ditu bere erosketako poltsak, beak manejatzen du bere produktu guztia. Zuentzako
ez da berria, horrelako denda, online denda bat eraikitzea, baina erronka handia izan da zentro komertzial itxura dauken horrelako denda bat osatzea, denda txiki askoz osatuta dagoena bide batez. Bai, dendari txikiak ikusi behar dute hau bakoitzak beste kanal berri bat bezala ikusi behar du, ez? Eta askotan horra azaltzen bezala baita ere ikusi dute amenazoa bezala, internet beretzako kaltegarria esan lehikela, ez? Baina nik uste dut hori hausi dala eta dala usten. Hor ikusi behar du aukera bat, aukera berriak ikusi behar ditu berak. Eta bai, dendari txiki desberdinakin olako plataforma handi bat osotzea, ez da erreza. Baina gaurko egunean teknologikoki bai. Eta hor da gure papela. Beste guztia da, politikoek, udalak, komertzianteak eta erosketak, hor erosten duenak ikuste hau aukera txukun bat bezala, ez? Bueno, nahiko webgune intuitiboa izango da, ez da behar izatea informatikan aditu bat bertan erosketak egiteko? Ez noski. Ezen behar du edozeinek, esaten da bezala, ez? 3-4 kliketan ja erosketa eginda, ja, ez? Eta eskaini bertzaio intuitiboki aukera guztia, bai, hori bada. Bueno, hemen atzean, San Agustingo pantailan, primizian ikusten ari zarete nola izango den webgunea, nola funtzionatzen duen, nola egiten den erosketa. Bezeroen kasuan, Josean, zergatik egin erosketak hemen bain? Zein da beraintzako abantaila? Dendarientzako edo eroslearentzako? Erosleantzat. Eroslearentzako esan dizutena. Nik askotan esaten dut ez. Bizigarean tren honetan erosiko nuke beti fruta nire gustoko herriko dendan. Baina nire ordutegia dela edo nire bizitzaren trena askotan hori ere pentsatu beharko genuke igual nola bizi garen ez, baina horrek igual zailtzen digu eta bukatzen dugu erosten gustoko ez dan denda baten. Horrelako batek aukera emango di erosle horri erosteko berak gustokoena duen herriko denda horretan. Dena den denda batean gauzarik garrantzitsuna Josu eskaintza izaten da, eta hemen zer aurki dezakegu? Bai, bueno, ez. Nik uste eskualdien atzenin merkataritza aktibitatea oso ondo garauta dakeula, bai askoiti, bai azpeti, bai inguruko herrietan, eta nik uste plataforma hori, oin aurkezten egan plataforma hau izango gala, eskaintza horren isla da, ez? Eta atzenien bertan kontsumitzeko ikusiko dugu plataforma honek eskainiko igula halako erreztasun bat, ez? Joseanek adidez komentatzen zuen nola gaur egun jendiek bat ditun lan ordutegileatik edo duen bestelako arazoengatik salerosketako ze arazo ditun, ez? Eta azkenien plataforma hau horta dator, ez? Herriko merkatariei erreztea publiko batena gerturatzie askotan zailite zaiona duen bizi moduagatik edo lan orduengatik, ez? Azkenean plataformaren zentroa nolabait komertzianteak dira eta horren erakusle dugu gaur hemen holtzan Valentino Odriozola, Azpeitiko Odriozola arategiko arduraduna da eta Joakin Egikuren, Azkoitiko Joko Kirola, kiroldendako nagusia da, kaixo bioi. Bueno, zu Joakin esaterako zea baintaile ikuste dizkiozu horrelako webgune bat edukitzea zure dendako produktuak saldu ahal izateko? Hombre, nik batiz bat ikustetan bentagia da eozeinek bai Azpeiti, bai Azkoitin zure produktu ikusteko aukera hori, ez? Denda jungabe, ezindulako, blokezera, etxetik ikusi daike zuk zer daukezun, ze eskaintza daukezun. Porque askotan igual, zoze bila izea eta ez dakizu noa jun. Ostakizu, arek egiko aldu, egiko ez dukiko, hor mintzet ikusti daukezu ze aukera dauken, denda horrek. Hor, produktutik produktura ere lan egiteko era aldatu egingo da eta Valentin zure kasuan bereziagoa da. Aragia... Bai, da. Aragia oro ez da zalneurri berdinean egoten, produktu freskoa da. Nola ikusten duzu hori, hau da, plataforma hau zure komertziora, zure produktuetara ekartzeko? Bueno, ikusi nahiko zaila ikusten dut, baina, bueno, nik guain momentu honetan pentsatzen dut, horre hon berdala, ez? Aurrea datozten urte gazte jendia nola datorren, bai
ordenagailukin, bai telefonokin, denbora, korrika, nik uste dut dela guk behintzat jokok esan duna. Horre hongo gea eta jendeak ikusiko du zer daukeuna, ez? Eta nik uste dut gauza asko esan gabe horre hon berdeu, sin más. Zure lan egiteko era aldatuko da horrelako plataforma batera egokitzeko? Bez, nire lanerako era, bueno, leheno ez gendun pentsauko karrentzi baten ordenadore batekin lan egingo gendula, bueno, hori alda hoin da. Ja lan egiten dugu ordenadorekin, orduan, ja olako plataforma baten garenez, zure lehioko zure eskaintza hor dago, eta ordenadorean bitartez, momentun zare konektauta. Orduan, nik usten dut oso herramienta interesgarria eta xamurra, ez? Bai niretzako saltzaile bezala, eta bai erosi berdunantzako. Eta nik usten dut, interesgarria bintzen. Ez dakit zuen kasuan, zeuen dendan hemen bai proiektuaren berri izan aurretik planteatu ote zenuten online denda bat eukitzea, zuek produktuak internetez saltzea? Bai, ni pentsauten nagoen, ni dendia ondala gutxi irikidet, eta nik irikitzeako pentsauten nagoen, era batea bestea interesatzen zitela interneten egotie. Garbi dago gerutak gehiago erostula jende internetez, eta presentzi bat eukitzie importanti dela. Orduan nik pentsauten nagoen, dendi irikitzeako zeo zertan mitzet egon behar nula interneten. O sare sozialetan, edo web horri batekin, edo olako plataforma batekin, ez? Mitzet, era batea sarien egon, eta nahi duenak etxetik, zure produktu ikusi, edo erosi, ez? Bai. Nik eukidet. Nik urte betian eula eukidet pagina, orrialde bat, benta online da. Ez nuen ezer lortu saltzea. Eta, bueno, handikan honea ikusi detana, plataforma hau niretzako behintzat asko ze erresago. Hauek lan asko iteue, orduan, guri itxetzako dendaria oso xamurra horre otea. Oso ondo inda dago, porque nik neuk lortu nuen eitea eta asko kostautzaidan, Eta nik usten dut dendarintzako oso herramientaguna eta gaina xamurra daola, eiteko oso xamurra. Laguntza hundie daukebe, osea que... Dena den, hemen bai plataforma, herriko kaleak etxean klik batera eukitzea modukoa da, baina kompetentzia ere hor dago. Ez dakit hori nola darama zuen, nola pentsatu dezuen, denak egongo zaret eta hor. Ez que kompetentzia denak ea, eta hori hor dago, baina bueno, nik azkenen usten dut autonomo bezala, hitzak beak esaten du, bakoitze bere bidea jorratu behar du, eta nik kasu honetan ez begiratzen kompetentzia, osea, nik neure bidea segi behar diot. Eta, bueno, nik usten dut, aurrea inberdala. Da, kasu honetan berdin, klaro. Bueno, elikagaiak bereziki zailago agian, baina bestelako produktuak erraz irudikatzen ditugu horrelako erosketa plataformetan, baina agian desberdintzeko puntua edo zerbait berritzaileagoa da, zerbitzuak ere erosteko aukera egongo dela, masajeak, argazkilaritza lanak, hori nola planteatzen zenuten, nola planteatu zenuten aukera hori? Bai, beno, nik usteet alor hortan elkarmediak izentzula bere zer ikusi ez. Ikusitak gaur egungo merkataritzak askotan produktu bat eskaintzetiken gain zerbitzu bat eskaintzen dula ez. Eta kasu honetan, esaten badugu honek izen berdula, merkataritzan erakusleio bat eta teknologiak uzten duen bitartien eta ditun aukera guztiak ikusita, zerbitzuak ere sartu india ez. Eta alde hortatik bai ematen diola beste balio bat edo eta osatuago gelditzen da plataforma are zerbitzu gehiago kapaz gehalako herritarren eskura jartzeko, ez? Azken finen bi hitzetan esateko lortze duna da modu honetara egunez kalietan, herrietan herritarren merkataritzara edo merkatari aktibitatera gerturatzeko dituzten zailtasunak plataforma honen bitartez errazti, ez? Gerturatzea. Bai, bueno, nik hala ikusten dut zerbitzuak baita ere, gaurko egunean bai oparitzeko izan leke, bai edozein formula egon leke, edozeini gomendatuko nioke masaje relajante bat oparitzea beste bati, edo zerbitzuk ere gaurko egunean internetez dira oso asko erosten duguna, ez? Bueno,
nik ala ikusten dut, eta inguru honetan esan duguna da, erosleari eskaintza zabala eskaintzea, hori da. Orduan, hor zerbitzuk eta baita ere, ondo ikusten ditugu. Hor, Joakin, ez dakintzuk ikustaldezun horrelakoetan dagoela etorkizuna, komertzioaren etorkizuna. Olako plataforma... Bai, online salmentan, ote dagoen. Bai, etorkizuna eta ja ontxe bertan, bai, ez? Eta etorkizunin uste gehiago. Gaur egungo gaztiek ja interneta ja burun dauke be, ez? Horretxekin jaiota daude eta geruta errezo eroste be. Ja, generazio gaurra ikusten bezala, ni uste hori zabaltzen joango gala. Oin, guk dendai txiki bezala ezin dugu nintzet ez pentsatzen gure basi horrengoanik, ez? Guk nire asmoa da dendan saltzie. Nik ikusten internetan ere kasu emetzet gehiago erakusle jo bat zure produktu ikusteko jendiek edo momentu konkretu baten denda ezin baldin maukun erosteko, ez? Baina ez dakit, guk komertzio txikiten aldetik hortiken jungotean etorkizune ez dut uste. Guk segiu berdeu dendan saltzen, porque hor eskaintzezu zerbait desberdin ez. Internetan azkenin saltzeu merkina daugenak eta punto. Kompetentzi oso gorra da eta hor nahiko zaila da gau. Ez dakit hor, hemen bai plataforma honekin, ohiko bezeruek internetez erosketak egitea lortu nahi ote dan, edo bezero berriak lortu nahi dira. Bueno, biak, ez da. Hau izango da bai ere lehiatil handi bat, kanpoko, amendiken, baiaretik kanpoko jendeak ikusteko hemen ze eskaintzen dan. Bertakoak baita ere askotan ez dakigu ze denda dauzkagun herritan. Ez dakigu ze produktu dauden Valentin, oindala gutxi zautu denik, eta ez dakit gertatzen zaku baita ere ez, gure herriko dendak. Bertako herriko erosleake nik uste dut bizibilidadea honek handituko diola. Kanpotikan baita ere, baditugu hainbat adibide, etorri norbait erdi maratoira korrika egitea, eta jun, bezero bat ikusi duela denda online bat hemen askoikin, saltzen zitula deporteko dendak, anun dagoen, jun, erosi. Nik uste dut biak, bizibilidadea, askotan erosketa bera ere, izan da helburu importanteena, baita ere jende berria zure dendan ikustea, nunbaiten ikusi zaituelako ere, helburuak lortzeko ere balio duela baita ere. Ez dakit, Valentin, zure kasun, asko pentsau izan berrote zenun horrelako plataforma aurkeztu zutenean baiezkoa emateko, bertan egon nahi zenula esateko. Asko pentsatu ote zenun baiezkoa emateko, eskaini zutenean parte hartzea edo tita? Ez nun bat ere pentsau, baizik periodikoan ikusi nun egunkarian eta berehala seditu nun, porque eske euki nun urte betian, orduan ez zitzaidan gustau nola inda zehon, ez, orduan moztu nun. Eta segin nun harremanetan beste batzukin eta hor neon, ez, eta kasu honetan niretzako izin da, oso erresa eta pentsau batez. Osea, di dau indet eta aurrea, pentsau gabe. Demagun Josu, gu entzuten ari den beste dendari batek, plataforman parte hartzen nahi duela, zer egin behar du? Aukerarik badago oraindik? Bai, naiz eta plataforma hau ja ez da hon eskuragarri hau indiken, baina, belaxe izengoa, ja sartze baldin bagera bere helbideen, dala hemenbai.com, hor ikusi ezagu harremanetan jartzeko bide ezberdinek. Baina, orokorrien alde batetik iraurgi berritzen egin batemak kontaktuen jartze baldin gure aldetiken jarriko inutzeke elkarmediakin kontaktuen, eta bestela nik uste elkarmediakin zuzenien jarritare, elitzekela inoko arrazoi gizengo, produktu honen inguruen behintzet informazio hori eskuratu eta nahi bada bertan sartzeko. Ez dakit, bat ematek galderarik ote duen. Ni hauke kuriosidadie izena zeinek asmazun ze, emateu doble filo daukela, ez? Bai, inglesez erosi da, baina bai, pronuntziatzen bezala bai ez dateu, ez? Ez dakit izen hori asmaduna baita hola pentsazun, o... Hoi erten gozun gure marketingeko mai baten ziurrazki,
badaude hemen beste neska batzuk horratzin, baita ere, atzeko aldin baita ere, nahiz eta atzeko aldin honen hemen ez zeon, ni bota aurrea, beraiek olako lan asko egiten dituzten, ez? Hemen bai, hemen erosi, izen biak nahazten dira, bere helburua da, gera hemen, internetetiken erosteko, ez? Baina hemen. Askotan baditugu internetek erosteko aukera asko, hemengo jendeak, baina ez dagoena aukera da hemen erostea. Orduan, hori da bere esango dugu iturria, eta bai hori, badu beste esan nahi bat, ez? Baita ere, biak hemen erosi, edozein sartzen baldin bada bai hemen baikin edo bai hemen erosikin, leku bertara emango du. Tira, laster gure artean izango dugu, plataforma berri hau, gure herriko dendak etxean, klik batera izango ditugu, baina, dagoeneko ja webgunea zabalik dago, naiz eta oraindik bertan erosketak egiterik ez dagoen, eta lehenengo aste hauetan bertan izena ematen dutenen artean 200 euroren sosketa egingo da, beraz aprobetxatu eta eman izena. Mila esker Josu, mila esker Valentin, Joaquin, Josean, proiektu ekartzagatik eta zuen iritzia eta bizipenak hemen kontatzagatik, eskerrik asko. Eta beste hori, aprobetxatu eguna, oraindik ekintza pila gelditzen dira, azoka herritik honetan, eta besteik gabe, disfrutatu.